ari garenean, kultura ikuspegi desberdinetatik definitu daiteke, baina zuk nola definituko zenuke? Nik batez ere kultur sorkuntzaren eremuan egiten du lan, orduan ikuspegi hortatik definituko nuke kultura, eta ikuspegi hortatik kultura bada munduak sortzeko jardun bat, bai balizko munduak sortu ditzake, irudimenaren bitartez, sormenaren bitartez, ez dagoena imaginatzeko funtzio hori badu eta ahalmen hori badu, baina badu beste ahalmen bat ere badela begiradak arroztekoa, ez? Azkenean egunero naturaltzat eta betikotzat hartzen ditugu hainbat egoera, eta kulturaren bitartez nabartzen dira horiek eta arrozten zaizkigu begiradak eta askotan ikusten ez ditugun horiek ikusarazteko ariketa ere bada kultura. Euskal kultur sorkuntza bada zure ikerketa gai edo zure aztergaia behintzat. Nola esango zenuke gaur egun dagoela euskal kultur sorkuntza hori? Kultur sorkuntzari begiratzeko fokua oso ezberdina izan daiteke. Nire ikuspegitik, nik sorkuntza, ekoizpena, iruditzen zait oso ondo dagoela. Behintzat, esparru batzutan oso ondo dagoela. Nik askotan lagunekin aipatzen dut. Nik ez du denborarik, nahiko lukeen antzerki guztiak ikusteko, liburu guztiak irakurtzeko, musika guztia entzuteko. Sortzen da asko, eta nik behintzat ez du denborarik nahiko ez naiz heltzen euskaraz mugitzen ari den gauza interesgarri guztietara heltzeko, ez? Eta hori iruditzen zait oso seinale ona. Baina badago beste alderdi bat dela sostenguarena, ez nik uste dut gauza interesgarri asko egiten ari dela, jende askoren eta elkarte askoren eta kolektibo askoren borondatezko lan itzelarengatik eta ahalegin itzelarengatik, baina badu sostengu gutxi, sostengu material gutxi, sostengu sozial gutxi, sostengu politiko gutxi, sostengu afektibo gutxi, sostengu simboliko gutxi, eta iruditzen zait sostengu hori elikatzeko premiazko momentu batean gaudela. Egon badagelako energia eta sinergia izugarri onak, baina horiek eratzeko, zabaltzeko eta bir sortzeko sostengu gutxi dugula iruditzen zait. Bai, kasu honetan EAen, hezkuntza legea hortxe dago amitzen egiten, eztabaida badago, kurrikulumak. Euskal kulturak, kulturgintzak, ze paper eduki beharko luke kurrikulum horretan? Aipatu dugu eta hainbat lekutan esan dugu, kurrikulunak jaso beharko lukeela Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan, kurrikulunak jaso beharko luke Heziberrik jasotzen duen bezala euskal dimentsioa, euskal kurrikulunak eta euskal kulturak behar duela zeharlerro izan. Hortan ari dira, badago gogoeta prozesu bat, badago zirriborroa, printzipioz baliteke leku hori ere hartzea, ikusiko dugu prozesuak eta zer ematen duen, baina egia da oso momentu interesgarria dela hezkuntza kurrikulum berriak, baditu aukera, baditu arriskuak, baditu mehatxuak, aldaketa eta trantsizio egoera guztiek dutena, baina egia da hezkuntza kurrikulum berriak baduela ikaskuntza egoeren bitartez lan egiteko tresna berri bat, badu eremuka lan egiteko baita ere marko berri bat, eta horrek batetik abagunea izugarri ona da, zergatik? Lan egiteko material eta plantamendu guztiak birpentsatu behar dituztelako irakasleek. Beraz, lan hori egin behar duten momentuan, ez eskatu lan erantsi bat, eta momentu hortan txerta dezagun kultur ikuspegia, kultur hezkuntza eremu guztietatik. Eta bestetik, hain zuzen ere, oraintxe lan egitea ikaskuntza egoeraka edo lan egitea eremuka horrek ahalbidetzen du kultur hezkuntzari bestelako dimentsio bat ematea. Kontua da, aukera dela, baina aukera ere bada arriskua, hain zuzen ere, lantzen ez baldin bada, erabat baztertua geratzeko kultura. Azken urteotan kulturak hezkuntzan izugarri espazioak galdu ditu. Gero ez da gutxiago lantzen da kultura. Orduan, bada aukera bat, baina gerta daiteke ez bada lantzen, hain zuzen ere, literatura gutxi lantzen bazan, orain are gutxiago. Eremukak hortan ez badago kultura ikuspegi garatu bat, benetan literatura, musika, antzerkia, izan daiteke historiarekin, biologiarekin, elkarlanean egon daiteken adierazpide bat, baina hortarako egon behar du kulturaren funtzio sozialaren inguruko irakurketa kolektibo oso sendo bat nire ustez momentuz ez duguna, baina badago aukera on bat hori guztion artean edikatzeko eta ea aldaketa garai honetan asmatzen dugun berriro ere kultura hezkuntzak izan dezan hezkuntza esparruan garrantzia eta horrekin batera euskal kulturak.